Matalaz kontrabotere espazioa, duela 6 urtez autogestioaz eta komunitarismoa funtzionatu duen espazioa da, zeinetan hainbat proiektu aurrera eraman dira, adibidez boxeo palestra, edo orain azeta kluba ezagutzen dugun proiektua. Orain duela urte bat baino gutxiago erosi zen hainbat auzokideen mikroprestamoei esker. Horregatik aurten San Ferminetan Katu Tabernara mugituko gara mikroprestamo hauek bueltatzeko eta hemendik urte batzuetara emango den obrari lehenengo pausoak ematen. Katu Taberna uztailak 6tik aurrera ireki izanen dugu, 12tatik aurrera, eta gure gitaraua hori bai 8an hasiko da, goizetan eta arratsaldetan kontzertu batzuk egingo ditugu, baita ere flamenko ikuskizunak eta bar. Katu Taberna irekitzearekin lortu nahi duguna ez da bakarrik dirua ateratzea, baizik eta auzoarendako espazio bat sortzea, baita beste auzetatik etortzen den jendearendako ere, bai espazio segurua, fasistarik gabekoa eta sionistarik gabekoa noski. Beraz, animatu nahi zaituztegu etortzera eta nahi badezute txanda egitera zuen lagunekin, herriarekin, eta hori, San Ferminetan ikusten gara.